Zelan izeten ziren orduko San Pedroak? Zuen ume denporako... Zuok atzuritik eta bere San Pedrotara ona etorri iten zinen? Bai. San Pedroak bere jeieik izan. Ganera, behar epesan iten. Bai. Bueno, ordu, fabrikiak asko esan duten orduan, baina San Pedro zelebregoa, mungiko gaixen garen ezamen da, danos zelebretan garen, San Pedro. Hemen buelta guztikoak. Bai. Barrio guztikoak. Bai, jabertona mungikoak ero, jeie kompletoa. Eta zer izeten zan? Zelan ospatuten zan? Zela gauzak egoten ziren? Gu erremerie, plazan, etxean konbidedu asko. Bai, konbide dutzea itzen zan, ez da? Eta zelan izeten zan horin? Zelan izeten zan? Osabak, eta izekoak, eta... Danak etorten ziren, ona jaten? Danak jaten. Eta kabiduten zinen ondo, edo prepara itzen zan holan... Bai, txengenduna, salatxue, ez da, bai, salatxue, mai luzetu, mai beti mini, eta ez, oin jaten da moduen da, sai ez iztu, kuadrilla handi erten zan.